Nola ekin pozik naiz Itali natura eritmoa da nire musika ez da hobe Australi adizuen nire romenak nik ezina zuzenak ez ordea politikarienak ni neun izatea. Leonardo, Bernardo, Marley eta Txiara dira kantariak. Kantua berriz gu gara Siamonoi. Naiz euskaraz aritu, italiarra dira neskamotiko hauek, eta Euskanta proiektuan hartu dute parte. Arantxa, konta eguzu zer den proiektua? Bueno, Euskanta, Italian dagoen euskaletxe bakarrak martxan jarritako proiektua da, Erromako euskaletxearen proiektua, eta Erromako euskaletxeak jaso du hain zuzen ere, 2016ko urtarrilaren 18an jasoko du N saria, Euskararen nazioarteko egunari dagokion saria. Eusko ikaskuntzaren izenean Aitziber Salinasek ekarri digu saria eta baita Erromako euskaletxearen gaineko kontuak ere. Kaixo, eta nola erabaki zen duten, hau? Euskararen aldelan egiten duen elkarte bati urtero ematen dio Eusko Ikaskuntzak N saria, eta aurten Erromara joan da, epaimahai kideek hala erabaki dute, zuek esan bezala, eta 2002 urtetik lanean ari den Erromako euskaletxeari ematea egokitu dute, asotxeatxone kulturale euskara, horrela oskatzen da. Erromako euskaletxea, Italian inoiz izan den euskaletxe bakarra da, eta lan aritzen dira, ikusten dugun bezala, etengabeko eskakizunei erantzuteko premia ikusita sortu zen, eta euskal kulturaren inguruko interesak bultzatuta. Baina, Euskal Italia hiztegia, online argitaletxea, euskarazko kantugintza sortzeko ekimen hauxe bera, hitzaldiak, jardunaldiak, denetik, asko dira, Erromako antolatzen dituenak. Ales Mendizabal Eusko Ikaskuntzako kidea da, Erromako euskaletxeko presidente ohia eta Euskadi Irratiaren, ez dakit nola esan, berri maila ofiziala ia. Kaixo Ales, egunon? Buongiorno guztioi. Eta egu berri hon? Egu berri hon, baita zui ere. Zegiro dago Erroman? Giro ederra, hemen badakizu gaudela beti paradisu eta infernuaren arteko atea da Erroma, ez da Erroma, baizik eta Erroma, eta orduan giroa beti epela alde batetik irekitzen badegu, infernura goaz, eta orduan hortikan hartzen dugu beroa, eta beste aldetik irekitzen badegu atea, paradisura juten gera, eta orduan hortikan hartzen dugu serenidadea eta poza. Eta poza, pentsatzen dut hartuko zenutela, Ales, Eusko Ikaskuntzaren sari hau jasota, ez? Bai, poza benetan oso handia, zeren eta elkarte honetan, Asociazione Culturale Euskara, Erromako euskaletxea, men lan asko egiten duen jendea dago, urte luzetan, isilean, eta hainbat proiektu interesgarri jorratzen, baina, nolabait momentu oso zailak baita ere pasa izan ditugu, eta begira, orain horlako sari bat, eta nik uste gainera sari garrantzitsu hau Eusko Ikaskuntzak ematen duen sari hau jasotzea, guretzat oso importante izan da garrantzitsua baita ere, ez dakitea, indar berriak hartzeko, eta 2016 urtea berriz ere modu egokian hasteko. Erromako euskaletxeak badu berezitasun bat, eta berezitasun hori da egoitzarik ez daukala, ez dakit, sarean izan da topalekua non ospatu duzue? Hori da, gu Asociazione Culturale Euskara AC edo italianoz irakurtzen da H, eta guk esaten dugu H ez etxe. Hau da, etxerik ez dugulako. Eta horregatik esaten dugu Erromako euskal zeru azpia. Baina, etxerik ez izateak badu abantaila oso handia dauzka, eta hor, transhumanteak direnak eta maiz hijituak, naiz eta hijitu batzuk noski etxe baduten, baina aski demostratu dute etxerik ez izateare bere abantaila oso handiak dauzkala. Hau da, ez dugu zertan ez ditugu gasturik, eta gero gure ekimen guztiak leku eta gune desberdinetan egin behar ditugu, behin batean universidade batean, edo de zineklub batean, antzerki batean, liburu denda batean, zentro sozial batean, eta bar. Eta orduan horrek bultzatu gaitu azkeneko
azkeneko 13 urte hauetan beti gune desberdinak eta jende desberdinari nolabait zuzentzea, ez? Erromatarren bistarago igual, Alex? Barkatu? Erromatarren bistarago horrela, ez da? Bai, hori da, eta lekuza, barkatu, eskagian ez dut ulertu esan diazuna, erromatarren bizta. Ez, beraien artean, beraien antzokietan ez da espazio bereizi bat, baizik eta antzokietan, unibertsitateetan, bertan Erromako bizitzan guztiz murgilduta. Hori da, atal desberdinetara eta gune desberdinetara, jende desberdinetara iritsi ahal izateko aukera oso handia da haunen nire ustez, eta noski hiri handi batean, Erroma bezalako hiri handi batean, ez da erreza askotan, zeren eta hiria handiak gauza asko produzitzen ditu beti, eta gauza guztiak irentsi egiten ditu baita ere, baina gu, nolabait ez ginaken ikustet, ez ginake kapaz izango askotan jendea erakartzea, leku bat izango bagenu eta ordea, zineklub batea juten garanean, zineklubak berak erakartzen du jendea, edo unibertsitatea berak erakartzen du bere jendea, eta barrez, eta orduan iristen gara, jende oso desberdinara. Eta horrela gainera aukera ematen dizue etxolatxoa paradisura eramateko, infernura eramateko, nahi duzuen tokira. Hori da, gu nik uste paradisutik gertuago gaudela, Argitaletxea ere badaukazue, hori esan behar da, online hori ere, eta argitaratu dituzu hor, Maria Sunlanda, Joseba Sarrionandiain, Irati Jimenez, edo eta Koldo Izagirreren liburuak. Ze arrakasta dute horiek? Bai, hori da, argitaletxe bat sortu genuen orain dela zenbait urte, ikusten genuelako askotan argitaletxeak euskal literatura argitaratzen zutenak oso txikiak zirela, italianora itzuliak oso txikiak zirela, eta etzuela merezi 200 aleko edizio bat egitea, eta gero erabat desagertzea, zer badakigu gaur egun Italia bezalako nazio batean, liburuak, noski liburu denda handi batean, berehala desagertzen dira, desagertu esan ez dituzu gehiago ikusten, Eta orduan, erabaki gendun argitaletxe bat sortzea, Libe izenakoa, libedizioni.it, da gure web horria, eta hor argitaratu ditugu, Joseba Sarrionandiaren 2 liburu, beti ere euskaratik zuzenean itzuliak italianora. Gure artean, atxelarien artean badago itzultzaile ikaragarri bat, oso ona eta oso langilea, Roberta Gotzi, gauza asko itzuli dituna euskaratik italianora, eta besteak beste izan dira Libeko guztiak, hau da, Sarriren 2 liburu, gero baita ere hori Irati Jimenezena, Maria Sunlandarena, Koldo Izagirre, eta orain berria baita ere Xabier Arkiziaren liburu bat. Xabier Arkiziak idatzi duen lehenengo liburua, eta guk argitaratu dugu hemen italianoz. Eta online dago liburua, eta da gainera irratigintzari buruz. Euskanta 2014tik beste aletxo bat entzungo dugu, patuak batu gaitu du izena. Discreta, amarillo, assisti tu. A discreta, amarillo, assisti tu, marca tu. Discreta, amarillo. Bueno, kantari ausarta hauek dira Davide, Flavio, Federica eta Marta. Eta nagorezuk esan bezala, patuak batu gaitu du kantuak izena, eta hasieran entzun dugun horrekin batera Euskanta 2014 diskoan dago, eta hori Erromako Euskaletxearen beste proiektuetako bada. Ales, lehendabizi aurrak idazten jartzen dituzue, poesia egin dezaten, eta gero poesia horri musika jartzen diote, ezta? Hori da, 6. urtez jarraiean Euskanta argitaratu dugu aurten ere, Euskanta proiektu guztiak, kantu guztiak, testu guztiak italianoz, testu guztiak itzuliak euskerara, iztegitxoak eta aur bakoitzaren marrazkiak sarean daude euskanta.wordpress.comen.
eta 6 urte segidan egin dugu proiektu hau. Eta non ume partaide bakoitzak egiten du kantu bat oso osorik musika guztiak ere euskeraz egiten du. Eta bai, oso proiektu interesgarria da, guk euskerako ikasleak konsideratzen dugu noski, zientoka kantu daude zarean eskuragarri, oso ederrak, nire ustez, esaten dut, kantuak umeenak dira, eta benetan kantu ikaragarriak daude, eta bai, egiten dutena da, poesia bat idatzi hasieran italianoz, eta gero guk hori itzuli egiten dugu, gero hasten dira musika instrumentala egiten, eta gero musika instrumental horren gainean kantatu egiten dute, eta gero dena montatu. Eta hori Alex, dena... baino, esplikatu egin barko diezu euskara zer den ere, eta hori italiako ikastetxe batean? Ez dakit nola parrera izan. Bai, esplikatzen diogu zer dan euskera, baina nik uste umeentzat eta jende guziarentzat esango nuke, musika euskera baino garrantzitsuago dela. Eta orduan, 9-10 urteko ume batek, bosta jolasaio kantua egingo duen rumanieraz, edo txineraz, edo euskeraz. Osea, jolasaiona benetan da kantua egingo dula, eta benetan gogoratuko duena da kantua egin dula. Gero noski, euskeraz egiten du, eta orduan euskeraz egiten duen kantu hori erabat buruz ikasten du, eta baita beste bere ikaskideak eta egin dituzten kanturik ederrenak, edo berari gehien atsegin zaizkionak baita ere egiten ditu, memorizatzen ditu. Eta orduan, da metodo oso berezi bat, non ikusten ditugun urtero, dozenaka ume euskeraz kantatzen. Hau oso harrigarria dana da, hau oso interesgarria da, nik uste dute, 6. urtez jarraian, kantu guztiak sarean daude, baina zoritxarrez Etxeparek konsideratzen du horrek ez daukala maila akademikorik, eta orduan Etxeparek eginduna, Etxepare, justu euskal kultura atzerrian sustatu behar duen horrek, eginduena da justu euskantari dirulaguntza guztiak kendu, oso gutxi ematen zion, baina guztiak kendu, eta gero baita ere, niri astu zaitezatea, HZ aparte, hau da, zene kulturale euskaraz aparte, badagoela Erroman, beste struktura bat izena dula Roma 13ko Unibertsitateko Euskal Zaila. Eta Euskal Zailari Etxeparek ere ez dio inungo diru laguntzarik ematen. Oso harrigarria da ikustea nola proiektu hauek oso interesgarriak diruditen, baina gero euskal kultura kanpoan sustatu behar duen Etxeparek ez dituela diruz laguntzen, eta are gehiago diru guztiak kendu egiten die. Esan barra dagoela ere, Eusko Jaurlaritzak beste modu batean lagundu egiten dula, bereziki ABren bitartez, ABek badauka programa bat euskera munduan izenekoa, eta euskarako klaseak, euskarako ikastaroak atzerrian sustatzen diran eta laguntzen diran. Eta hortaz dugu oso lagun, bai. Eskaera jasoko dugu beraz, Alex. Bai. Eta naiz eta sosarik iritsi ez, saria eta rekonozimendua behintzat iritsi zaizue, 13 urte hauetan egindako lanagatik. Alex Mendizabal, behon daizuela, eskerrik asko, Grazie, zuei, eskerrik asko. Arrivederci. Sei d'un oro, nire go. Bole, ambe sala, naiseta.